Arratsaldeon sei lagun gatoz, argian itzala ospatu asmoz. Iaun urteko argian faktura, azte zina egingo dugu ba, letraka antu fin, bi urdezagun bertsoarekin. Taldizkaria revista egin. Mundu honetan dena denetik, urte mugata urte egun, aupa Victoria, aupa Eugenia, aupa argiako lagun. Bersolariak naiz eta kanpo, La Rosa fama daukagun. Behingoagatik ea etxekoak, gustora uzten ditugu. Saio aurreko kafeak guri begiak piztu dizkigu, usurbilko lau jurretako bi, ta Gasteizkoak hiru. Argiarekin Donostin gaude, gustora baina katigu. Ondo irtengo da elkarri esanaz, lasaitu arren betigu. Zuen neurria eman nahi horrek, kezkatxo bat sortzen digu. Gure aitona Eutimio eta amona Martina, laurogeita hamar dituzte, justu argiak adina. Denek bizi izan zituzten, hogeita hamaseiko mina. Frankoren itzal luzea, ta Elizaren dotrina. Gizarte nekazari bat, euren eskuez egina. Teknologia berrien garapen geldiezina. Hirurentzat eskatzen dut desio berdin berdina, izan dezaten bizitza sano luzeta duina. Izan dezaten bizitza sano luzeta duina. Arratsaldeon denoi, bihotzez aurrena, gainezka bete zaigu areto barrena. Banekien auzala gerta zitekena, larun bat arratsean betetzea dena.
argia lan taldeak duen garaipena. Laurogeita hamar urtean zenbat, hitz ta kolorez imurtu. Laurogeita hamar urtean zenbat, izpi eta izkimutu. Laurogeita hamar urtean zenbat, pentsamolde golde puntu. Laurogeita hamar urteko dena, sei eztarritan inbutu. Urrez idatzi nahi genituzke, laurogeita hamar minutu, laurogeita hamar minutu. Arratsaldeon, bersolariek egin digute ongietorria argiaren laurogeita hamargarren urteurreneko bertsosaio honetara. Eta segidan, urte guzti hauen errepasoa egingo dugu. Altxa, seiak? Sei portada ikusiko ditugu, eta bersolari bakoitzak azal bati jarriko dio mamia. Sustrai? Sarri atzera begiratzeak egin dezake grazia. Zeruko argiak gaur argia da, mejoratzen goaz ia. Lehen titularrak beldurra eman dit, hau alda zegon guzia. Begira orain nun kristo dauden, Txina eta Errusia. Andoni. Lenda biziko berrian nik neuk, ala entzun nuen deba. Gero Lemoiz ezagutzeko izan dugendun aukera. Han bertan bera utzi izana, garaipena ez ote da. Baina begira arazoari, albaldin bada bestera. Oraindik ere ez da konpondu,
indarra nundik atera, oraindik ere ez da konpondu, indarra nundik atera. Iñaki. Olibostoa mokoan puntan, edo antzera zabiltza, lizarratikan gara ziraino, dena baketzeko itza, baina norbaitek ez dakit nortzen, hautsi omentzun, baldintza, aldatu zaigu arrez geroztik, ezkerta eskuinoi bizitza. Arranoa ez da libre orain da, putreak suelto dabiltza. Arranoa ez da libre orain da, putreak suelto dabiltza. Egazkin hartuta abiatu, iritsi lapazeraino, bake haundirik etzegon baina, ongi hartu gintuzten joño. Eta etxe bateko sarreran, kontrolean bi andereño, haren emaitza hause izan zen, apal xume eta nianio. Nik espero dut ez dela izango, lehenengo urrats bat baino. Uxue. Lehenengo ziren behi eroak, gero oilaskoen mina, eta ondoren txerri gripea tokatu zaigu jakina. Biankakoak ere eroak, badaude hoiek adina. Masakrea dagu ere ola sakrifikauko bagina. Masakrea dagu ere ola sakrifikauko bagina. Eta Xabi, azkena.
Eskerrei buruz dakar argiak, aste hontan detailea. Ni eskerra naiz eskertiarra, ta baita eskerren zalea. Eskerrean dauzkat bihotz bolante, ta baita etxean akalea. Baina argiak egin nahi badu gure alde seinalea. Noiz egingo du eskerrontzako lehendabiziko alea. Lehendabiziko alea.